Zerbitzu anitzeko udal ekipamendu berria. Zertik ta zertako. Euskera. Euskalgintza bateratuta, indarrak batuko liake. Udaleko euskera zerbitzua, UEMA, Txurtxur Euskaltzaleon Bilgunia, Intxisua Eka eta Oiartzun Irratia. Oiartzun Irratiak estudio egokia izan dezan. Erretiratuk. Gazte izanak erretiratun elkartian, irisgarritasun neurriak bermatzeko. Erretiratuk ekintzak iteko eremu egokia izan zaten. Tailerrak, bilerak. Kultura. Kultur ekitaldiak iteko espazio egokilik ezto. Kultura eragileen aspaldiko eskaera da areto duin bat izatia herrian. Udal zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak gainezka dozte, espazio berra dugu zerbitzu ona manalizateko. Ferminen eustuta, gizarte zerbitzuak ara mutu adalizango genituzke. Pleno aretua gainezka do, ekitaldi asko itendia, eta oitako askontzako ez da toki egokilena. Landetxe plaza. Plazak junarazu konpontzeko, isuriak, filtrazioak. Bizilaunan bizikalitatea hobetzeko. Landetxe plazai bizitza mateko. Non? Mendiburu 14 eraikinaren eremua, alegia, gaur egun gazte izanak erretiratun elkartia don inguruan. Zertikor? Herrian erdikunian. Don STB plazatik gertu. Aparkaleku publikotatik eta garraio publikotatik gertu. Landetxe plazakin harremana sortzeko. Gaur egungo eraikina teknikoki hondamendi izendatu dutelako. Arau subsidiariuk ekipamendurako izendatutako eremua delako. Aurkezpen publikoa, uztailak 12, 7, udaletxeko areto nagusian.